txiki, kueto prez! Bai! Kaixo lagun. Kueto eskolako ikasleak gara eta hau da gure podcasta. Guazen hastera! Bueno, egunon eta ongi etorri astero bezala gure bidai programara. Dakizuenez hemen beti gustatzen zaigu toki ezberdinetako informazioa pilatzea. Eta kasu honetan beti bezala programa Robertek eta Ianek bideratuko dute. Zer kontatuko diguzu? Uste dut Errusiari buruz hitz egingo dugula, ezta? Kaixo, Ian eta Robert gara eta gaur Rusiako informazioa ekartzen dugu eta monumento historikoei dagokionez. Nahi baduzue Rusiar monumento bat ikusi joan behar zarete Moskuko plaza gorrira. Gaur, Emeno Sartin eta Sarai etorri dira, kontatzera bere bidaia. Kaixo, Saretin eta Sarai. Entzun dut joan zarete Rusiak bisitatzera. Bai, aste bestez Errusian egon ginen, joan ginen lekuetako bat San Brasiloko katedrala izan zen. Jendeak mundu osoan. Oso leku ezaguna da, katedrala bihotzekin dago eta jendez beteta dago. Leku handi bat da. Behinak ekarri dizkizue probatzeko, baina zer daukazu esatea gastronomia buruz? Gehien maite dudan janarea da errusaren salada eta hor moduko gozoan jan genuen. Hemengoa ere asko gustatzen zait. Moskura iritsi genien piroski jan genuen. Beste plater tipuakoa eta empanadas labetuak arragiekin eginak patatas edo gezaz bateak. Zoragarriak. Zein da gehien gustatzen zaizuen lekua? Errusiako gauza bitxi bat zenez genikiela txokolategia bat zegoela eta gainera honetatakoa zela eta jakina joan eta probatu nuen. Oso goza zen, uste dut daztatutako txokolategirik onena izan zela txokolategiak. Urririk horriko txokolategia du izena eta Moskun ere badago. Errusiar historia ere oso garrantzitsua da. Adibidez, Ostakino dorrea monumento historiko eta ere bai kulturala. Joan ginen Ostakino dorrea. Dorre emblematiko eta arkitektoniko bat da. Dorrea lehen begiratutan ikusgarria da eta nahiko handia, esango nuke Eiffel dorrea edo handiagoa dela. Gustatu litzaizueke berriro bueltatzea Rusian? Gustatu zitzaigun eta berriro bueltatuko ginen. Jendea oso ona da eta. Orain Errusia joateko gogoak dauzkat. Eta zuk, Robert, gogoak daukazu? Bai, orain datorren oporrak joan algara guztiok. Eskerrik asko informazioagatik. Ez da ezer. Eta bukatzeko galdera pare bat Errusiari buruz. Zueko Saretin eta Sarai egon zaretela gainera, edo agian gure beste bi aurkezleek zerbait esan aldigute. Badakizkizu zeintzuk diren Errusiako banderaren koloreak? Gorria, Bai? zuria eta urdina. Eta urdina, egia da, eskerrak norbaitek ikasi dituela. Eta gero beste galdera bat. Badakizue hau zailagoa da, agian ez duzu ezagutzen, ez litzateke zer gertatuko, baina Errusian idazteko modu berezi bat daukate, ez dituzte erabiltzen gure alfabetoa. Badakizuen nola deitzen den hango alfabetoa? Ez, zirilikoa. Bale, baina dena den eskerrik asko informazioagatik eta hurrengor arte, agur! Agur! Eskerrik asko gaur parte hartu dutenen lagunei eta txalo bero bat haientzat. Ni aski entzuteagatik.